ikusgarria, liuragarria. Ai ama, ura irekiten. Ikusi alduzu, askotan ikusi dugu ura irekiten. Baina zer gertatzen nahi da hor ura irekiten hasteko, berotasuna jaso ostean? Zer reakzio fisiko, kimiko, palilatiko, wakitakiko gertatzen ari da hemen, hau beroa jaso ostean borborrean jartzeko? Teknopolis saioan horrelako gauzak azaltzen saiatzen dira, era errezean gudanok ulertzeko. Eta gaur, bertako aurkezlea izango da gurekin, koxinatzen. Izango jabe, elektroiak, neutroiak, katoiak... Ura irakiten. Ura irakiten. Hortan gehatu gaitu gure, bai, ai ama. Bueno, hemen dakau gurekin Iñaki Leturia, badakizue, Teknopolis saioko aurkezlea dara, Teknopolis gainea zientzia saioa da, ezta? Bai, zientzia hemen gertatzen ari dena, fisika, kimika... Hori guztia esan daiteke. Eta noizbait ura... lurruntzen zehatu ezue? Probatu, nik uste dut ez Teknopolisen, ideia bat, urrengo saiorako. Ados. Bueno, bakizue, 25 urte bete berdituztela, eharra, bete dituzuela, ja, ezta? Bai, astegura honetan hasi gara gainera. Ona. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzen zea? Moldatzen jo, defenditzea juk. Batek sekit perretxiku salea morratu daizela, ezta? Baita. Bueno, ingo deuna da, ikusiko zue, kukurutxo batzuk urdai azpikonak perretxiko barruan sartu eta gero entxalada beresi bat eta dena hor presentatuko. Itxura honezokak? Ba, adi lagunak, itxura ez, saio eharra datorreta. Bueno, lagunak, eta Iñaki, garatuko izut errezetakin pausuz nondik noa ebiliko gehan, bale? Bueno, ingo deuna da, kanutile batzuk, baina oso jaldrenak, urdai azpikonak, urdai azpikoa bilduko deu bertan, eta ingo deuna da labian lehortu. Eta orduan geldituko ja kukurutxo batzuk, urdai azpikonak. Eta beteko ditugu perretxiko bexameldun batekin. Bueno, bexamelduna perretxikoa, o bexamela perretxiko duna, igual du. Ingo deuna da, perretxiko hauek baratzuetan salteatu, txiki moztuta, geho hoi behin puntu handakaunian irina botako jau, irin horrei nazten hasiko da, eta bexamela bat ingo dugu. Bexamela horrekin, hotza da honian, ingo dituguna da kukurutxok bete, gazta pixka bota, eta xibulletare bai. Tipulina dara, txiki inda. Eta hori izango oinarria, baina hori presentatuko dugu, esan dugu tomate arraundi hontan. Tomate honekin ingo duguna da, iriki goitikan, eta ustu. Tomate pusketa horiekin eta albakakin nasketa bat ingo dugu, eta ingo duguna da gero gazta, burrata kasu hontan, barrun pusketa gutxi, tomateka albakakin nastuta, eta barrun entxalada jarriko dugu. Hor barruan, bertan. Eharra, tomate eharra zekau hemen, gaurkoan, betu ze xamurra, ze itxura, egia esan, harrapatuko jo aldeundana, Aretxabaleta, baliteke, etzekia zehazki, baina hola arroxan zehau gutxeik, bai, igual arrazoidek. Iaiz, gune hortakoa iaiz igual ne argituko jak lehen dugu. Bueno, eta ingo deuna da, esan bezala, gazta sartu, tomate sartu, rukulak azpin jarri, eta geho kukurutxoiek bertan jarriko ditugu horrelaxe. Eta hoi gutxi balitz, ingo deu, ospin berezi bat, bai, piku eta intxaurrekin. Pikuk eta intxaurrak ondo txikitu, ospin da olido gatza bota, eta giro hori danai gainetik anbotako. Dan izen behar diat. Laundu, tamin gaina eman. Bai, errazingo ja, ikusiko. Nik kukurutxo prestatuko ditu laben sartzeko, eta zu hasiko zea mendikan, 3 baratzuri ale txikituko dituzu, eta hor geho perretxiko sartuko ditugu, bale? Eta gero elkarrekin... Laminatan? Bai, laminatan. Gero elkarrekin... Hemen utziko diat, Bai, hortxe utzi bertan, organikoa hor dakazu onduan, nahazu bertara bota, eta listo, bale? Bueno, 25 urte, zenbat gauza
argitu dituzue, jenden aurren. Asko. Bueno, ni 25 urte hauetan guztietan ez neok izan, ez da? Azkenengo zenbata? 2010-en. 2010, 14 inbertituko ordu. 14 urte. Baitukela batzuk, erdila baino gehiago. Eta horrendik ez neok aspertu. Onna. Eta hola jarrai dezala. Zema goxatzen deun zuekin egia esan. Ikuste aldek. Bai, ikuste ja. Eta entenditu? Entenditu ere, bai, adiote manauk. Gure lanarek entenditzeko mouko gaiek ematea. Ez que gaina entendezu errez entenditze gara, ez da? Hori da historia, ez da? Elbure hori dek, laminatan esan dek, ez da? Bai, laminatan. Egia esan, zein da adibidez gauza bereziena tokatu zaizuena aztertzia? Bereziena, ia dena berezia. Gure egitekoa dek, dagoentxe esan diat, jendei ulertzeko moduan gaiak ematea. Baina gauza badek, ulertzea eta gure helburu edek, jendea entretenitzea ere hori badek, ez da? Pixka de zientzia gai bat ikusten nahi aizela, ez aspertu eta ospaitea. Ez aizkenen hori helburu bestela alperrik, jendia orgatu berdi beira. Ez da? Eta berezi, hasiko no saltzen, ez? Eta gainera, asteburu honetan hasi gaitu, ez? Lehenengo saioa eman diau, eta ia pixkate aurrerapena egingo diat, geixo, 3 estanek, ez da? 3, bizila aize, sukaldari fina aize, Notatzek, Bai, bizila aizela notatzek. Zerbait, ibilditagoa, aditua ez, baina aditua. Ibiltzean aditu bilakatzek. Bueno, aurten prestatu ditugun gaietako batzuk, aipatuko dizkiat, adibide gisa, ez da? Zer egiten dugun ikusteko, adibidez, hasi gaitu lehenengo saio eman diau, irulegiko eskuarena. Oso bonita. Gusi, honekin, esku hause jarri nian, esku agertu guan, arkaitzan bertan. Gaina jarri eta pixar emozio puntu bat, ez da? Ostra, irulegiko eskua, arkeologia, ez da? Zer gehiago, aste honetan zeuke hau, nekazaritza birsortzailea. Nola egin? Nekazaritzadek, gaztelerazadek, regeneratiba. Agrikultura. Eta hori dek, pixkat errespetoz lantzea lurra, ez da? Lurra giratu edo irauli ordez, gainean ongarri berdea erein, eta zapaldu. Basuan gertatzen da, alegia, ez da? Ez hori zantez bai. Metodo oso natural bat, ez da? Eta gero gainean ere iten ditek, kasu honetan, aditua aiz horretan, trigo gari, sarrazenoa, beltza, harto txikia. Danak hortik datozela gaina esaten du, ez da? Hori dala oinarria, ez da, garilana. Eta oso interesgarria, proiektua, harto txiki izenadik enpresak, eta zegok, Lizarran izan gintuan. Oso jatorrak, hamburguesa vegetalak egiten dizkiek, horrelako esnak, moduko batzuk kilikiak, eta dena modu naturalean ekoitzia, eta mundua salbatzeko balio dezakeen metodo sistema bat erabiliz. Eta egia esan, arlo hau guztiak, iaiz zientzilaria edo... Ni kazetaria neo. Kazetaria aiz, bale. Eta arro esaten ja gainera. Kazetaria naizela, baina, ni kazetaritzan sartu ninduan, historia kontatzea gustatzen zaidala. Ni kontalari fina etzekean, baina, bueno, historia kontatzea gustatzen zaida. Azteko historia gustatzen zaik, hori garrantzitsua, geho kontatzeko, ez da? Eta historia kontatzeko jakin mina izan beharrik, ez da? Eta jakin mina ez bakarrik ez zientzia munduan, baizik eta edozein arlotan. Kuriosu izatena. Ez da, etzekeate, errukula, nundik dator, edo zer egin daiteke errukularekin, edo nola azten da. Sartagien, etzekeate, errekubrimentu tefloia, edo dena delakoa, kutsatzaileak diren, edo ez. Eta hori jakitea gustatzen zaidak, ez da? Pixkat investigatzea, eta nik uste diat horrek eraman nahuela teknopolisera, ez zientzia mundura. Orduan dana lotuek, azkenian nire nahiako irezeak, eta nire profesionalizatea. Bai, ezken dudek jakitea, jakin mina, hitz politia. Nire nahiko... Kuriosoa. Bai, eta gila esan hori adidez, herri bilinoken saiotan da hemen, eta azkenian nire kuriositatea gustatzen zaite, eta bentsat entzun, daki nahi entzun, eta gero... Jode, ire historiak atea, baina dakinei beti entzun inbertsaio gaina. Entzun gustatzen zaidak asko eluiarrek daukan leloa, ez da? Ezagutuz aldatzea. Ez gure enpresaren leloa da eslogana, ez da? Ezagutuz aldatzea, pixkat, ezagutu burua bete eta mundua aldatzeko... Eskotan ez gehiago ezagutzen, da hor gelditze gehiago gurian, eta ez dugu aldatzen, ez da? Eta pixkate burua zabalduen beharrik, eta munduk bazeukik aldatzeko premia, ez da? Eta ez gutxi. Bueno, hauek nola?
Ba, hoi txikitu, hola, lauki txikitan, dena batzuetan gorrituko deu, eta gero esan deuna, gero ja irina bota, eta ni nasketak egiten hasiko nau, ja bexamela egiten. Eta, 25 urte hauetan, adibidez, zientzia aldatu ingozan, seguro, azki zerbait, eta munduare bai, ez da, mundua eta zientzia. Eta zuek ze topatu ezu ez da, hola gauza ikaragarriena, o esatekena, jope, hau, hola guan, da guain holaek. Ez, pentsa, internet, guan dala 25 urte, ez, asten ari guan, ez da? Eta gaur egon, guk gaiek aurkitzen zitu hau, bilatu eta aurkitzen zitu hau, sarean, ez? Adibidez. Eta urte hauetan guztitan aldatu dana, eta azkenek urteetan batez ere, aldaketa klimatikoa. Konturatzen nahi gaitu gau... Zapusten nahi gaitu mundua, Ziztu bizian zihok, eta aurtengo helburutako bat izango dek, pixkat arduraz jokatzea, ez da? Informazio hori ematen degunen, eta modu kontzientean ematen, ez da? Pixkat, Teknopolis bezalako saiok bazeuke hau, ardura, ez? Informazioa, konpromiso batekin emateko. Eta pixka bajun gaituk egokitzen, ez? Garaian garaikoa sukaldaritzan bezala, informazioare garaian garaikoa ematen duk, ez da? Interneten hasieratan bezala gaur egon larrialdi klimatikoari buruz eta ingurumenari buruz hitz egin beharrek. Dudi gabe. Piskat, konponbideak proposatuz, katastrofistak ez izanaz. Egile esan hor, ze gaituken munduan askotan, nola gaituken, etzekiat, itxasertza, menditontorrak, sortzen deun zaborra. Ik familik baukek? Ni bitxikiz eskat. Jaunditzen egin dukela. Iru haundi. Iru haundi da kasuzu. Ez, batzutan, nik burui ematen ziat, ze mundu utzi behar diegun, gure seme-alabe. Eta gure arduradek, guraso bezala, eta baita batzekat, kazetari bezala edo, sukaldari bezala, pixkat, jaso deguna baino, obesiago ematea mundua, ez da, azkenean... Nik hori ikuste dateneak askotan, teoriak asko dakigu, historia asko dakigu, baina gio, martxan jartzeko garaian, asko da, nik elikadurak indakitenez, jendek, hola, inbiar da, bertakoak konsumitu behar da, ekologiko aldan neurrin, baina gio despistatu, ite gaitu. Nuzea bakoitze beraldetik ibiltzen gala, ez da? Gio teoria bai, bestia bai, baina gio errestasuna erresegi bilatzei hau, ez da? Baina hemen zirte dozart zerbait emera zeuki hau, Nik uste dira, eta telebistan ezin dekesan a tomar dijola, ez da, baina nik uste de obera etzijok. Obera etzijok, dudi gabe. Venga, hori behitu, batzu ja dantzan jarri zaigu hor, eta ingo deuna da, ja bertara bota. Batzu ja, gorritu baino lehenu bota ingo deu, zeatik bestelak geho batzu izkinak eta erretzen basa izkigu, geho amarko puntu emango zigu. Orduan, konbeni zaigu, ja, barra botatzen. Ezagutuz aldatzea. Ikasten haineo. Batzutan, perretxikukin ite jatenien nire diz guain sasoian gaudela, eta kuleto batzuk hartu izkiak horringo behar batzuk, eta... Hok ez ditu kuletok, Ez, hauek ez. Hau ere dituk, esaten nahi gaituken, katxiz lan marreiak... No, baina, torkizunean ere, danetik jan behar di. Danetik jan behar di, hori garri dago. Baina, aldan neurrin bertakua, eta sanua, eta... Baina, holako egin berria zeudek, eta... Horre, bota barrik hau? Bai, bota dena barra. Esaten nahi nintzana da, iten detela da, azutan. Batzutan perre paratzuia txiki inda botatzen deu, gio, perre txikua gainea bota, eta perre txikua egiteako batzuia erre intzaigu. Orduan, guain ontu odeta iteituten nian. Edo adibidez esan detena gorringoiek, azten nahi salteatzen, eta faltazaio nian minutu bat ordun botatzeko batzuia pikauta. Bukaeran, baitare, bisipuntu pikantea gelditzeko, eta ez erretzeko batez. Kontxo. Bai, zera erretzen basaik... Bai, erretzen basaik ja junite zaik. Eta gero ja errepuntxu hori topatzia hain perretxiku goxo baten. Kale. Malo. Bale, olen da biziko urratza, martxan dago. Eta hori utziko dugu ondo murrizten, gero bexamela prestatzeko. Bale. Hauek listo, hau pixatxukun, hau ni gordekoet. Eta honekin pixatxukun dugu dugu dana. Bai, nire bitiko dira. Venga, oso ondo. Bueno, eta gu friki xamarra gea perretxikokin, baina gaur tipo celebre baten gana jungo gea, Jose Mari Barriola, artista dek, bea, gurekin hemen ondako lagun zarra, eta erakutsu Urdai Azpikua, nundi noa garbitzean, txukundu, eta nola gorde berden. Guazen bertara. Haupa Joseba eta talde guztiei, Ibarran gaude, Jose Mari Barriola arategian, eta gaur, Urdai Azpikoan eta Besondoan bitxikeriak erakutsiko dizkizuet.
nola aukeratu urdaiazpiko bat? Ba, hasiko gea, honek izena du mapa, eta mapan dator astea eta urtea. Noiz gazitu zen, pieza hau. Hemen garbi jartzen du, 49ko astean eta 2020ko urtean. Beraz, badakigu, pieza honek dauzkala 3 urte terdi, dauzka 9 kilo, badago bere osotasunean. Eta baita ere, berdina besondoakin. Urdaiazpikoa eta besondoa biek zoragarriak, hau gazitzeko eta ondutzeko 3 urtetan berdintxugoa da, baina urdaiazpikoak dauka alderdi bat lodixogoa eta bestek estugoa. Eta estugoa beti izaten da gazixogoa eta eten da heldugoa. Horregatiken, erakutsiko izuet, etxean nola moztu behar dezuen bietako bat. Bueno, badakizue txerri txurria eta txerri iberikoa. Txerri txurrian desberdintzen da denboragatikan, heldutasun denboragatikan. Baina txerri iberikoan 4 mota desberdina daude janarin arabera. Txerri iberikoa ikuioan gizendutako txerriak damaki soka prezinto txuri hau. Dauke zebo izena. Berdea, prezinto berdea, mendian hazitako txerria, pentsua, ura, zebo de campo, berdea. Gorria, prezinto gorria, txerria mendian, pentsua, ura, mendian ibiltzen da, eta azkeneko 4 hilabetetan, udazkenen, ezkurra jaten du. Hor bukatzen da bere janarin zikloa. Eta beltza da berdina. Mendian, pentsua, ura, azkeneko 4 hilabetetan ezkurrakin bukatzen da, baino hauen desberdintasune da. Beltzak 100% iberiko arraza da. Eta gorriak nasketa damaki. Iberikoa gehiena, baino txerri txuri pixkat ere bai. Ez euki bildurrik, urdaiazpikoa ondo garbitzeko. Kanpoko axalauek gusto txarra ematen dio urdaiazpikoari eta oso garrantzitsua da ondo garbitzea. Urdaiazpikoa egun berdinean moztu behar badeu oso garbituko den duke, baino etxean 15 egun edo hilabetean dasatu behar badegu, garbituko dugu bakarrik, 2 egunetan edo egun baten edo 2 egunetan moztu behar deguna. Eta hobeto dengo da, bai urdaiazpikoa eta bai besondoa. Asko galdetzen digute urdaiazpikoa labanaz edo makinaz. Bietan niretzako ahon berdin dago goxoa, baino garrantzitsuena izaten da moztu berria. Eta horregatik labanaz moztuta moztu berria jaten dugu, eta makinaz moztuta baiarategian edo txarkuterian rotaitegian urrungo egune jaten dugu eta hor pixkat galtzen da. Baina moztu berritan, bietan balio du. Joseba, urdaiazpiko platertxo hau, gaur zure lankide Alain eta Lorekin jango dugu. Beraiek etorri dieta. Urrungo arte. Aupa, Josemari, artista hutza eiz, eta zenbat ikaste jaun bedakin, Bai, neke apunteak hartu ditut. Bai, ondo garbitu, pixkanak ajun garbitzen, garrantzitsua, urdaiazpiko guztia garbitu, eta gero erdila janda. Hori ere zientzia ia. Zientzia, dudik gabe. Bueno, besarka da bat, eta urrengo batako ere zaiongo baituk hemen. Bueno, gurian jarraitu behar dugu. Hemen indenduna da urdaiazpiko katea. Bero daude, eta hauek epelen, hobetu izatea askatu epelian, bestela geho koipia ostu itea. Xigortuta zeudek, ez da? Bai, xigortuta, laben sartu ditugu, eta gelditu da ondo, baina epelian askatu behar dia, betu, ja peatzen hasi da. Bestela erantxi. Bai, bestela koipia ostu itea eta peatu itea, eta gero, krak. Baina, bueno, listo askau, inberdeuna da guain. Bexamela prestatu, kukurutxo betetzeko, eta inberdeuna tomatia ustu entxalada bertan prestatzeko. Hila hunduko ja tomatiak. Ika gaitu, pixka konfiantza zeok, ez da? Bai, dudik gabe, errexo moldatzea edo, bai. Zabal xamar? Xabal xamar, hola gio, bertara botakoek ateatzeken tomate guztia, albakak indaztuta. Honea botakoek txortena kenduta eta sala kenduta barruko mamila, bale? Eta ningoetena da, bexamela eurraman. Ze presioa. Erraz, hila mana, erki moitzek. Ondo. Bueno, eta leheno ibili gaituk aldaketa klimatikoan arira, eta
nola jorratzen duzu? Ebez, zientzia aldetikan nundikan ikustea, nundikan zeatikan, hor hainbeste kontu daude eta hainbeste histori. Aldaketa klimatikoa egia esan toki guztietan azaltzen dek ez da, bai, sukaldaritzan, baitzekiat, lehen gai desberdinek azaltzen dielako, eta etortzetukun arrai berriko beste batzuk ez dituk etortzen. Edo desagertzen dielako batzuk eta beste batzuk agertu. Zientziaren eta teknologiaren alor guztietan azaltzen dek, ez, aldaketa klimatikoa. Eta oso bitxiedek, duela gutxi argitaratu dek, Elujarrek indik, dekalogoa dek, baina 14 puntuko horrelako gidalerro bat nola eman aldaketa klimatikoari eta ingurumenari buruzko informazioa. Eta gutxi gora bera dek lehen aipatu diat, ez katastrofistak izatea, ez da, pixka, etorkizun desiragarrik edo, baikorrak izatea, honek konponbidea du, bestela, akabo, ez, jendeak ez? Edu digo, bestela jata. Ez daka, zeriko, ordu muanik eta okerro portatuko gara, ez da? Gutxi gora ardura zeinek daukan garbi utzi, alegia, guk ardura zeukeu, baina hor goikoek ere, ardura maila asko handiagoa zeukatek, ez da? Eta horrelako dekalogo bat egin di hau, pixkat, eta hemendik aurrea martxan edo praktikan jarriko dira, nik uste den mundua, bizitzeko Tokio bat bihurtuko dugulakoan, denen artean, ez da? Ondo, Joseba? Oso ondo, ezin hobe. Gero puxketa horiek albakakin astuko ditugu hemen, olio pixkatekin, da dana barroa. Eta Elujar aipatu ezu, eta Teknopolis Elujarrekin ekoizten dezu, ez da? Bai, Elujarrek ekoizten du Teknopolis, eta Elujarrek egiten du, zerreztu egiten Elujarrek, guztu ere gongo dira. Eta ondo baina, eta ondo. Bai, ez da, Elujar aldizkaria hor dago, ez, zientziaren erreferente urte askotan, gu baino zarragoa diraiek gainera, irratia egiten dugu, hezkuntzan gabiltza, eta azken aldian, itzulpenak egiten du, hiztegiak, hiztegigintza, Zenek ez du Elujar bat ikusi, oso txukuntzeko, zuzentzeko, Eta azken aldean oso behitxia da, teknologia berrien alorrean sartu gara, eta indarrez sartu gara gainera, ez da. Ez dautzen dek, ez, hizkuntza prozesamendua eta horrelako kontuak, ez da, makina bat egin, edo zeinek ezik erabili itzultzaile automatiko bat. Bai, eta gehiago. Ja, zirin laguna gaitu gehiago zean amaino, laguna namaino, Gurearek Elia aditu eta horrelakoak erabiltzen dizki hau. Vale. Teknologia berri puntago eta mirarizkoak egiten dizki hau guk, Elujarre. Eta gaien berri ematen di hau, Teknopolisen. Bikai. Bueno, eta ze gai gehiago pasaitu, gainbeste pasaitu egia zan hainbeste urtean, beste batola txunditu ikena, barrua bete ikena... Ni txunditu danak txunditzen... Bai, kurioso aizelako eta guztaz aikelako. Bai, baina nik urtero, ez kontratoz, baina bazeukeat perretxikoen inguruko saio bat egiteko oitxura, ez da? Onda. Eta guandala 2 urte nizkia, enian reportaje bat, perretxiko jangarriak denak dituk, ez da? Batzuk behin bakarrik. Dana zeu jatia baina batzuk behin. Ez da? Eta beste batzuk, alucinatu. Eta enian, amanitafaloides, horrelakoen inguruan, ez da? Eta hor zientziak zezateiko, zertzekatek perretxikoak hain miresgarri ditukela eta hain berezia. Ire perretxiko zala ez da? Bai. Magikoak dira. Magikoa ditu, nik gaina basoa jun. Eta nik uste, eta nik kongela egiten hau. Horrena betziat, inorretzea ikusi. Bakurtzen hau. Eta aurrenengo, boletuz, aurrenengo bilatzeeten aurrenengo ontua, gordini jateiat bertan. Bai, txikila gustatzea, holako ontopuzka balin, igual pixkina bat jateziot. Baina gustatzea zaite, bai, basoko zapore hori, bertan jun, txapela jan, eta zan, mani joa gehiago bila. Oitxura hori ez, igual hartuko da, kopiatu da. Eta egia zan, haua betetze zain basoko zaporekin, da zate, hasiek denboraldia, hasiek. Eta, adibidez, zientzia aldetikan, ze gauza... Nire gustatzen zaizkiak naturaren inguruko gaiak, pertsonalki. Nik denetarik hitz egin behar diat ez da. Esan diaten bezala hasi, internet, uraren kudeaketa, denetik, baina guztoko naturaren ingurukoak. Hau txiki egin da,
Ba, gehiagi gabe, pan, eta beste aldea ere, bai, pusketa batzu topatzeko barruan, gero sardezkakin atean Naturaren izateko. ingurukoa gustatzen zaizkidan. Vale. Pertsonalki, gusto kontua. Iñaki, ingo jaten nahi, hau atea honea, nola gero mangatxo baten sartuko eten, nahet pixkat ostu, gero kukurutxoan sartu izateko. Orduan, hementxe jarriko dugu horrela, ostutzen, eta ere gero ingo dugu mangatxo batian sartu, ja kukurutxon barron sartzeko. Hau, kroketa batzuk iteko ere, Este txarra. Este txarra, barazki batzun gainea bota eta labea sartzeko ere gaztakin, ezin hobe. Vale, hor dakau, bexamela listo, horrekin ebazoaz, vale, ingozuna da tomate hori hementxe utzi, eta hor, albaka, bai, ezin hobe. Eta hor albaka txikituta botako zu pixkat, eta... Albaka txikituko diat guain. Bai. Betu, nahi gainean gustatzen zaitek? Eskukin. Ostokatea eta eskukin nola pusketa hunditxo batzuk topatzeko, bai. Freskotasuna topatzeko berdan. Gauza erra, albaka fresko. Eta etzekak zerikusik lehorra etortzek enian, Ez da pentsatu. Emateu beste, beste animale, beste produktu da. Bai, ala da. Bueno, eta ni hemen ingotena da xigul eta hori txikituta utzikoet, eta bago aztxerge txarraka. Bueno, eta Iñaki, ni bakit, nibiltze zatela alde batetik beste, erreporta jakiten, da beti. Beti kanpoan nibiltzea? Euskal Herria normala. Euskal Herrian. Juten ginutzean, No haino juntzea urrutina historia honekin. Urrutina Moskun izan ginutzean. Moskura haino, Moskun, Holandan, ESA, Europako Espazio Agentzia, horrekan daukan... kuartel generalean izan ginean. Zertan adibidez? Nola bidaltzen dituzten labadorak, labadora deitu dira, baina sateliteak eta bat, nola bidaltzen dituzten. Eta gero oso bitxi hauan, kasu hortan, junginotzean Mondragon Unibertsitateko gai bat buruz hitz egitera, eta bidaltzen zien fluidoak, espaziora. Fluidoak nola, fluidoak ura eta horrelako likidoak azkenean. Eta haien portaera ikertzen zien, gero lurrean adibidez petrolioa bilatzeko. Petrolio putzuak lurpekoak, beste, multzo handi horiek. Bai, kurioso, ezkenen... Eta Moskun adibidez, zertan ibilizien Moskun? Moskukoa izan nuen baita espazioaren inguruko zerbait. Espazioak ere bai zozen miresgarria segak, ez da? Hortxe bertan zeuk, Hortxe ziok, baina hortxe ziok, ez da? Eta adek, zerbait, ez da? Eta zemat aurreatu diaun, espazioaren ezagutzen, web teleskopioa. Esateu gehiago dakiula espazioetaz urazpilan daunataz, baina? Hala, ikusi, urazpia gutxi sartu gaitu. Bai. Baina espazioari buruz zein dago, eta web teleskopiari buruz, espazioari buruz, tarteka eta, gai horri jarraipena egiten ziago, baina bidaltzen dituen irudik, flipanteak ditu. Area ez dio bialduko, ikeste jun behar egunen batian, area reportaia bat izan. Kusi batek, esan zian ez, ESAko, Europako Espazio Agentziako ingeniari batuan, italiarra, perritxiko zalea, kasualitatea, hura ere, eta galetzen, eta zu joango zinateke espaziora, eta... egun bat igual baina buelta txikia, ni urrutira martera eta horrelakorik ez. Nahiko edo geixiago? Oso ondo, nik uste nahiko, nik uste nahiko, bai, pixka gehiago bota, bat gehiago, alpereketze, eskaz ez gaitu gibiliko, ez da? Bai, pixka bota, eta gero alinatuko deu, eta hori listo okiko, honi buelta eman diot, ostutzeko. Enuna hilaga une oro geldikan, geldikan usten badeu, bexamela ostutzen, bakizuet... Gero ezin sartu kukurutxoan. Ezin baino, pelikula bat atezaio kostra txiki bat bezala. Plastiko ez jartzen baina? Bai, batzuk guk leno garai baten plastiko leno, ni asin zanen zukalda izan, ite zitzaion gurina eman. Olioa baita. Bai, olioa, gurina tako hartze zan, eta nola berua zeon, gainetik pasatzen zitzaion, da hola uste zan. Goia, etorri zanean filma, filmakine bai oso ondo gelditzea. Baina, bueno, hemen bi vuelta eman dare bai, nola laizter... Kaso hortan fluido, nahi diago, ez da? Oidek. Ondo. Bueno, eta aurreatu deunez desente, jungo gea, erreportai bat ikustea. Eta zehazki noa jungo gea, andra batena loreak asko maite dituna, eta egunduko gauza politak ite dituna. Oazen bertara. Opa, Joseba, eguerdion. Ni, hemen, Larrabetxutik, bego naiz, artizaua. Eta ikusten dozonez hau dau, nik egiten dudana, lora zikuekin. Nahi badozu ikusi prozesu eta
zelan egiten dudan, etorri nirekin eta erakutsiko dizut. Bueno, orain dela 10 urte edo hasi nintzen proiektu honekin. Bueno, betidanik gustatu zaizkite lorak eta oso lore sale naiz. Hori bebai etortzen zait amaren gandik. Lorazikuekin hasi nintzenez, pentsatu nun, igual, komerzialetzatzea izango litzatekela. Eta orduan hasi nintzen azoketetan saltzen nire produktua. Lorazikuekin jende gitxi biltzen da. Prozesua oso luzia da. Nik adibidez, normalean landarak eta erein egiten dut, edo landatu egiten ditut. Eta gero, klaro, zikatxe prozesua badator. Eta landara batzuk egin behar dira eskegite edo zintzilik, beste batzu liburun artean, egunero ibiltzen naz lorekin. Batzen edo zikatzen, orduan, lorek asko esaten dizute. Bakoitzadeko bere sarma, bakoitzadeko kolore desberdina, takto desberdina dauka, eta zuk hartzen dituzunean, nik uste dute berak nolabait esaten dizula zer egin edo zer landu horrekin. Hemen dauz lan batzuk adiz hemen direz imanak, lorazikuekin eginda, lore desberdinekin, normalen erabiltzen ditut adibidez siempre bibak, hauek egiteko. Gero badaukazu hemen guzkiloriak forma eta tamaina desberdinetan egiten ditut eta euskarri desberdinetan. Postalak egiten ditut, liburu banatzaileak, eta gero etxean apaingarri moduan beste gauza batzuk ere lantzen ditut. Hemen ikusten dozuenez, adiez, eske egiteko, udana lorazikuekin, honi deitzenako paperezko lorak. Hemen ikusten dire, belarritakoak, gero lepokoak bebai, borotxetxuek ere, pinteko, hemen dekozu eraztunak pinteko bebai, harriaz eta gero loren zikoekin, eta hemen harriak egindakoa bebai, direz lepokoak, eta gero paparrekoak bebai, paparrekoak harrikeskoak. Hemen ikusten duzuenez badau lorapillo bat hartut, ezta? Baina adibidez, hauek adibidez, hau da lavanda, eta hau adibidez Burgosetik hartzen dut. Badaiko guan familiako etxe bat, eta lorategi handie, eta antzikatzen da hobeto. Gero haue bebai, hau da, gara-gara, garie, hau dire, kardo desberdinak, bai? Baina hauerak izan prebibak, hau guztiak dire, bertokoak, etxe hemen harteutakoak, hemen larrabetxukoak dira. Joseba, bitu, eta hau da nire lorategitxoa. Hemen ikusten dituzuna bitu, zelako hortentzia politek, zelako hortentzia ederra ditudan. Hemen dauzkagu lantanak, kolore desberdinetako izaten dira, honi deitzen diote la espainola, baina bitu hartuko ditugu batzuk gero liburuetan sartzeko. Holan justo, haue dira fuksia, pendientes de la reina de deritzona, eta hemen ikusten duzuen laktana bebai, horia hartuko dugu apurtxo bat, hau da laktana, baina horie da. Eta gero, hemen dekogu, pentsamentu gitxi dauzia gizan juek, ja bere sasoia ja bukatzen ari da. Hartuko dugu beste bi, ikusten duzu bitu. Gainera, Joseba, zuk erabiliko duzu zera zure platerre ederra horiek atontzeko, ez da? Eta jateko. Bueno, Joseba, eta ja, hau bukatu txaten man dezakego, Horen pisua ipiniko diogu, eta jazta. Así que guro dozunean badakizu non nagoen. Hemen, eskulore larrabetxun, bai? Bueno, hurrengor arte, agur! Ai, ama, bego, ze gauza politak iteituzun, Bai, ederrak. Ederrak, eta gainea, ja, baratzetik, hasi, lehortu, eta gero olako gauza politakin. Zorionak eta eskerrik asko, gaina nola, lore bakoitza bere erara, eta ze gauza interesgarria. Bueno, hemen txe, gaina perretxiku sale batekin hau, nire amorratua naiz, eta badakat hemen jokutxo bat zuretzako. Ikusten jat bai, trampatxo bat prestatu duzuela. Ikusten dezu, bale, baitu. Perretxiku baten argazkia da, 3 dazkat, eta joku badakau zurekin niteko. Eta nik asmatu inbiardek. Zer diran. Oide, eta zientziak zer dion honen arira. Perretxiko horrekin zeitia dakau. Ja, urrutetik esango diat ez diatela zautzen. Ez tek ezautzen, Higroforus horrelako... Bai. Pratensis... Badeitzen da eskuarroxa urbela.
kontxo. Bai, eta arroxa garbi dao. Bai, arroxa, zergatik den, arroxa. Bere izen zientifikoa da, Hygrozibe calitriformis. Bueno, nik igro bakarrik asmatu diat. Bai, ondo, ai, baina bak ize familikoak enbentza, ez tekela gutxi, Bueno, familia, lehengusua, lehengusu txikila, bai. Ba, egia zan kaskarra da, eta horretik asko ez du ezagutuko, da hor bertan utzi berdian horietakoak. Ez de jangarria, bueno, jangarria behin bakarrik. Bez, jan alda, baino oso ximela eta ez daka balore kulinario hondik. Utzi zelaian, hortaz. Utzi zelaian goxatzen da bere lanak egiten, da moskitoke jango gu, eta larbak bai, eta bariek bai. Bueno, bagoaz bestian bila, arrapatzea goaz, a ber. Hau, ez hau txaldek. Baiezkoa esango mania, gezurra. Bai, Judasen belarria edo base gorre bat. Ba, dek katilu laranja. Formagatik atzematen dek, ez da? Gorringo asmatzia bezala, kuletua, gorringoa, hemen katilu laranja. Eta hau jateko modukoa dek? Hau jateko modukoa da, baina ere bai ez da asko erabiltzen. Bai likorek eta zaporek emateko erabiltzen ditu, eta hau ateatzen da oso leku esetan, udar berrin noiz behinka eta udazkenen desente. Baina leku esiak gustatzen zaizkio oso. Irakurrita zeukeat, xixa horia, arekin bai egiten dela likorea. Likoren bat. Txupito bat, igual. Txupito txon bat. Baina txupitoa bat. Bat. Bale, eta bagoaz azkenan bila. A ber, hemen uste eta hau uste gezau. Hau bai. Zer? Karraspina. Oso ondo. Mortxela. Eskulenta. Eskulenta da, bere zientifikoa, eta hau oso baloratua da, eta oso jangarria. Baina ondo zukaldatu behar da, Frantzia aldean asko jaten dira. Oso amorratuak dira. Eta lehortuta asko esaltzen dira, bai. Nik ere tarteka bildu izan dizkiat, eta bazeukeat anekdotatxo bat. Hauekin? Kontako diat. Hombre, bota. Bildu nizkian, desente, eta etxean hori esnegainarekin, natarekin, hori azpiko pixka bat, ez? Eta antza gutxi egin da zerean, ez da? Gutxi egosita, eta inok etzizkian jan, eta ni platerkara janean, eta gero dardara. Bai, Arratxalde bat ez honetan, dardara baten, ez zuan gehiago gertatu, baina kontuz ordutik, pixkatu urrutik. Egia esateu batzuk, perretxiku guztiak ez diala oso digestiboa. Bai, eta horregatik. Eta ondo zukaldatu behar diala. Badaude batzuk gordini jateitugunak, baina jaten daunean gordini gutxi jan behar da. Igual onjon txapela, barraiatuta, oso gutxi kuletuare bai oso gordinik oso goxua da, txampiñoia jateitugu, baina ez asko, pixkat. Bai, gure urdaila etzeok egokitu eta perretxikoa jaten. Baina hori bai, tipulakin goxatuta eta batzui pixkatekin dake, barrautza botata, barroa. Bueno, listo, oso ondo, dominatzen dituk, dominatzen dituk asko. Ez da proba. Bueno, lau eta erdi. Ez, oso ona. Batena aurrenengoana ondo. A ber, nik egila esan, neire harrapatu intziatek, nahi komentatu intziatek elako, baina nahi bigarrengoa esautzen nian, laranja, katilu laranja. Bai, egila esan, eta egin behar da, harrapatu esautzeana. Zalantzan minimoa utzi mendian gainera, ez etxera ekarri eta bizilaunari erakutxea, ez hau jangarria da, ez. Utzi, buruan gelditu nahazu argazkitxo bat atea, urrengoko, ikasteko, hori bai, baina bai. Urasuan da ona... Eta gaina urtero aten ejuk, ez, pozoitzen dan jendea, eta nik iziatu ulertzen, ezagutzen ezean perretxiko bat hartu eta jan. Barroa. Eta eskerrak, pixka bat, zientziak aurrera egin duen, eta jende aurrera irtetzen da. Hemen behar deuna da, jarraitu behar ezu. Bota behar dituzu bertara pusketatxo batzuk, eta hoia barruan utziko zu. Eskukin, edo moztuta? Eire kontu, nabek lamanakin, mozzarella, bai. Burrata bada. Bimuñagoa, ez barkatu. Mozzarella da, arrazoi dezu, bai. Eta ze alde zeo burrata eta mozzarella arten? Burrata bate barruan bi gazta mota bezala, ja. Mozzarella bat da gazta mota bat, eta bestia da barruan gazta mota bat, eta gero iten dioe, zehai, arrautzai bezala, beste gazta batekin bildu. Imerezu puskatu eta bertara bota. Eta gerengo zuna da... Osoa? Bai, osua, laukitxotan. Eta gerengo zuna da hemen piku bat bota, intxaurra bosto zei, txiki inda, eta ingo du bolillo eta gatzakin naztu, bale? Egila esan, nik esaten egin izan mendin, askotan ebai, perretxikuak, ontuak, bai gorringuak, bai ezautzen deunak, esaten mazu, pixka zarra dao. Utzi sakor. Bai, ez gana zerta bakarrik. Pixka zarra balin badao, hartzen bazu, etxe iristeako pasata dao. Eta orduan, zarra dauna, nik egiten detena da, osto batzu gainean utzi, eta ban bere ziklo egin dezala. Seguru ik egingo deala nik egiten deana.
ez? Garbitu mendian perretxikoak, baina gero ezkutatu. Eta gero ezkutatu, Txurtera da jendea jakin ez dezan. Atzeti datorrenak ez ikusteko, sekretua. Ona. Asko jutea laiz. Bai, juten jo. Nere mazten esaten ziek, zu gaixotuta zare. Bai, neok adikto. Gaixotasuna. Bai, eta azkenean nik gaixotasun ona, egori. Bai, okerrago bazerek. Otarra bete eta kalea onda. Okerrago bazerek. Zer ematezu, otarra, osaria, zerrekin jutezea? Gutxi dagoenean, poltsikoan sarea. Beste, arropa garbitzeko horietako bat. Oso erabilgarria. Igual gehitxo izangoek mozzarella, baino. Eta gero ja, desente biltzeko asmoarekin joaten naizenean, saskia. Adibidez, atzo, saskiarekin jo ninduan eta sariakin nahiko. Airez bete eta, sariakin nahiko eta gehiagin. Hoi gertatzeke. Nahi deunian, oso zentzun deunian, da gaur ingo jatearra. Esperantzara kondenatua, esaten zean garik ez da, guri hoxe pasatzen zaio. Bueno, gehitxo igual? Guain kostazoko zai gauzartzia. Baina, sartu aldekena eta listo. Eta guain hau txikituta, ez da? Eta hori ingo zu piku bat, nahiko eukiko dugu gaur alinatzeko piku bat, eta hortik lau hartu, eta bertara bota. Zurituta edo zuritu gabe? Nahezun bezala, txortenak endu nabazu eta bestean txikitu. Eta gero nabazu betu intxaurrak, honekin raiatuko zu, rakarra. Bale? Venga, hoi zure kontu. Ningo jotena da honik gazta bota, talaberatu, ja, kurruskari bezala usteko. Bueno, pixka kurruskari bada, ordoi azpikoa, baina guain ingo jouna da azkenengo xarma eman. Bale, eta bale, venga, hau sartuko ditu grillea, pixka tostatzeko gainetikan. Zorrotza daukek, Labana zorrotzak, ez da? Denboraldia zigea eta ana zorroztitu txukun. Amustuta zeuden da. Ala berdik, Bai, ala berdu. Eta nahiko amustuta zeuden eta gauza txukun jarri behar dia. Min gainez daukek, amutxe. Hori beti zorrotza. Ai, ama. Ondo, bueno, hau listo. Hau ere bai. Betu, hemen ingo deuna da, mix hau, betu, lagun ingo deuna da. Botako deunea. Eta bolean egin. Bolean ingo deuna asketa. Hori da, igual gatza pixkatekin bai, pixkat, sartian gero binagerta botako jogu gainetikan, Olio tanto bat, bakarrikan, vale? Eta ingo deuna da, bigoiara hartu, nastu, eta bete. Txak. Vale, oso ondo. Vuelta. Vale, vuelta. Eta olia bota diok. Tanto bat, nola gero bestia botako jogu bai gainetikan. Hemen inberrezuna guain, 3-4 intxaurra, raiatuta bota. A ber, nola dijo nau, vale, pixka gehiago falta zaio, oso ondo. Eta hemen ingo deuna da, guain bete, hola, gazta eta tomatekin. Oso ondo. Ze idea ona, intxaurreko larrailatzea. Bai, ikusiko zu hori, eta hori gauza askotako aldezu irabili, gaina guain sasoian dauden pikuakin, ni amorratua naiz pikua. Piku gauza goxoa dek, pikua. Oso goxoa. Eta gu hemen erabiltzen dugu asko bakarrik fruta bateko marmeladak iteko. Eta egia zan, zukaldatuta asko gustatzen zain nahi. Bai, ez da? Bai, salteatu. Entxaladatan, gaztarekin, gazta urdin bat. Danerako, eta pizzetan ere bai erabiltzen duten. Italian jandia eta urtengo gudan. Bai, Pizza, irubiarrakin. Banik Menorkan edo Mallorcan edo ezean mediterraneoko irletan jan izan dut. Eta egiten du pizza bat, botatzen dioela pikua eta urdaiaz pikua eta danen astuta, baina hori bai, jartzen dio labetik ateatzeakoan. Osea, pizza bat gazta eta tomatekin freskoa, eta gero jarri hor gainen pikuak, eta oso ondo. Horrei botako jozu olilua, ondo haineoko... Gatza, ezin hobe, gaituk, ezin hobe. Bueno, eta ze, beti ETB neontzea lanian? Bai, bueno, a ber, nire ibilbidea izan nuan, ETB izan ituan, hasi nituan, Europa, enpresa baska, da, pixkat nire lekue bilatzen, ez da? Bai. Eta gero horri izten duan, bertatik bertara, ez? Useto, oraindik jendea, iakordauko aiz, ez da? Andone aizpuruka orkesten ziana, eta gero nire airi artek. Bertatik bertaran, 10 urte nituan, eta oso guztua. 10 urte, eta gero, bai zoaz ia 20 piku zemat urteia eta ben? Izan, bertatik bertara, gero bi errepidean, Urko Aristirekin eta Ales Arduirekin, haze artista parea, horiek ere, eta gero, telebista lokaletan ibili nituan. Eta han ere ikasten, kamera, realizazioa, edizioa, nola, hombre orkesta. Bai, danetik animber. Danetik egiten. Eta gero ja, azken 2010-etik 13 urte, 14 urte egitera, Eluiarren. Txiripaz gainera. Eluiarren horre aterrezeatu nian,
lur hartunean eluiarren. Txipaz ez, haiek jakingo ziren, ire berri. Haiek jakingo Fitxaje ziren. atzek, galdekengo zearen. Venga, honi ingo Listo. dutako jauna. Geixo. Pixka gehiago bai. Bildurri gabe, ingo deuna nastu. Azeitxura eharra. Eharra indigu gaur. Bueno, ni lanen, ja, te gero probe, marko dago, ez da? Guantxe probatuko jau. Gaur egun badator, azteko eta behin. Ja, kose puntua ere. Eskerrik asko etortzeagatik guri bisitatzea. Eta jarraitu arrakastan, jarraitu gauzak eta guri erakusten, eta gu hemen jarraituko dugu koxinatzen. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko, iri. Eta hemen txedakazue, gaur elkarrekin indikako, entxalada eharra. Bueno, Iñaki eta Teknopolis, noiz eukiko dugu orduan, jasi zeate, ez da? Publizitate apurro batean batko. Bizkatez, aldan dana. Larun batetan, ETV baten, ordu bat erdietan, eta ETV bin, igandetan, amabietan. Eta gero nahi eran, sarean, nahi duzuen aldiro, ez da? Bagu hemen ibiliko gare bai, eguardiro koxinan, eta eskerrik asko etortzeatik, jarraitu guri gauzak erakusten, eta gu hemen jarraitu koxinan. Eskerrik asko, Iri. Iri, hore bat, ea perretxikuta gute gehan elkarrekin. Elkarrekin, bai. Agur.